Egia da bai, gure ikasleak askotan hilarrian egoten diela. Baina, bueno, lurrera ere ekartzen saiatzen gea, eta batzutan zerura ere eramaten gaituzte. Zerura eramaten gaitun beste gauza bat musika izaten da, baina denei ez zaigu musika bera gustatzen. Batzuei gustatzen musika lasaia, beste batzuei heavya, beste batzuei rapa, klasikoa. Bueno, gusto guztietarako musikak daude, eta gusto guztietarako musikei idatzitako bertsoak ekarri dizkigute. Datozela ba, Amazorraingo 5A taldekoa. Asko gustatzen zaigu txiste eta irria, eta horrela dugu bizi pozgarria. Errez ondatzen dugu gure eztarria, musika data oso divertigarria. Bateko broma eta besteko txistea, musika maite dugu humorez betea. Ez zaigu gustatzen musika tristea, asko nahiago dugu irrifar maitea. Mozarten kontzertua ezorten hasita, iruditu zitzaidan ez zela polita. Tristea egiten du Mozartek musika, nori gustatzen zaio musika klasika. Aurreko kontzertuak aspertu gaitugu, aldaketa bat behar dugula seguru. Musika zaldatzea dugu guk helburu, Beethovenen musikak nahiago ditugu. Logelan panpin badut ohean etzanda, piztu da irratia bakarrik izan da. Panplina izan alda sortu zaizirara, batzutan mugitzen da beldurgarria da. Soinu badago gertu ez daki zergaitik, mustroa dago eta beldurra daukanik. Musika beldurtia entzun dugu hortik, azkenean bota dut lehenengo pixutik. Musika entzuteko delako garaia, botatzen naiz balkoitik kalera jaia. Erlaxatzekoa da ez da horren guaia, niri ez zait gustatzen musika lasaia. Arlotuko zituen Donostiko jaiak, nahi ez ezkit gustatu jarritako gaiak. Niri ez dit balio musika lasaiak, askoz nahiago ditut abesti alaiak. Polita da musikaz jendea laitzea, nahiko genukeena edo gustatzea. Nahiko genukeena da ondo gelditzea, txisteak eta bromak denek kantatzea. Perutan ora gara beti alaienak, eta beti ditugu arazo gehienak. Musikarekin hazten ditugu problemak, ez du negar egiten kantatzen duenak. Gugera rockeroak onak da gazteak, bankuetan botatzen digute poteak.
Gure soinuak dira beti potenteak, guri gustatzen zaigu abesti fuerteak. Gu oso onak gara egiten kantuak, sarreren prezioak naiz diren altuak. Egunero ditugu gure kontzertuak, gu gara rockeroak eta famatuak. Oianik ez azuela jetxi oraindik, Gure epaile, kantari, bertsolari eta abarrak. Eta gero, Amasorrainea egingo dugu salto berriro, Amasorrengo 5B taldea daukagu presartzeko. Eta zuek seguru nago badaukazuela gogoa bidaiatzeko. Ni bezalako aldin bazate bintzat bidaiatzeko gogoa dakazu. Bueno, presupuestoak ez du ematen oso urruti juteko, baina hori bai, hemen gida turistiko batzuk baditugu, eta bueno, Londres, Miami, Brasil, ikusiko ez dute, bidaia txiki bat egingo dugu, butakadatik mugitu gara. Beraz, txalo batekin hartuko ditugu. Brasilera joan ginen, nahikari beinat, gonbidatu gintuzten jende politenak. Oso jende atseginak eta jatorrenak, eta oso ondo pasan genuen guk denak. Otsaiak 13 karroza gainean, ongi pasa genuen inauterietan. Goizeko 6 arte gelditu ginenan, dantzan berandu arte jota fuego bertan. Londresera joan, tara lagunekin, bidaiatuko dugu guk kotxearekin. Gure maletan dia eta roparekin, Londres ikusi dugu gure begiekin. Ibaiari begira gelditu ginen, ibai oso luzea baitago Londresen. Hemendik joan ginen kotxea gidatzen, Londreseko pertsonak poztu genituen. Egun batean Perun, osaba eta izeba, hizketan zeuden eta joan ziren kalera. Lurrikara bat zegoen, bueltatu etxera, eta gu joan ginen hori ikustera. Machu Picchura joan ta, bidaia oso gaiz, egin zitzaigun baina heldu ginen garaiz. Gu taxian geundela, aspertu ginen maiz, bueltan etorri ginen
pasata, surfa praktikatzen, monitore guapoak zeuden erakusten. Festa asko eginda, oso ondo pasatzen, aspertu egin ginen, ta bueltan gaude hemen. Oporretan Australian, maletak egiten, hegazkina itxoiten, orduan abesten. Filatik bota eta gu orain dantzatzen, eta gu Australian gelditu ginen. Gu berriro Australian hondartzan lasaitzen, bero handiarekin uretan jolasten. Lasai asko gabiltza gu biok hementxe, agur zuri Australia, ze polita zaren. Gu biokatu dugu hegazkina aurten, mareatu egin naiz gebiltzan esaten. San Marinon gelditu ur pixkate daten, Italian bukatu genuen pizza jaten. Italian gabiltzan euskaldunak gera, onuntza pasa ginen atetik aurrera. Divertitzera eta ondo pasatzera, ondoren joan ginen gu festa batera. Benegona genuen Miami bizitzan, telebista ikusi eta beti dantzan, pelikula ikusi nahi nuen hondartzan. Zuk ere nahi duzu nire ondoan etzan. Gu berriro Miami hondartzan lo geuden, amets politak izan genituen hemen, ta esnatu orduko jazortzia ziren, ta etxera bueltatu afaria egiten.